doitu kutxa tresna denbora guztian erabiliko duzue, bai? Zertarako da? Bada, doitu zerbaitera doitzen da, bai? Kasu honetan hemen daukazue marraskitxoa. Gehien hasi zareteia egiten, imaginatu hau duzuela, ez? Eta askatu zaizue, ez? Nik egin baten badut, zuzen bat, eta hemen nahi dut jarraitu. Berriro, ematen diot honi, eta zere, egingo dut horrela begiz? Ez? Zer egingo dut esango diot, ajustau azken puntura. Eta hurbiltzean ja, bakarrik ikusten dit, klik egiten azken puntuan, bale? Eta ja jarraitzen dut, nahi dudan moduan egiten, ez? Bai? Eta horrela egiten dut modu zehatz baten, bai? Hori da doitu gurpiltxoarekin ari nahi, erratoiaren gurpiltxoarekin zoom aurrera eta atzera. Doitu hainbat daude, ez? Orain adi imaginatu nahi dut eskumako botoiarekin zer gertatzen da? Joan gaitezke ona berriro, edo eskumako botoiarekin eman eta beraterako zeizkigu erabili ditugun azken tresnak. Vale. Hau adibidez, albokoa. Zer esan nahi dure? Gainean jartzen bagara esango digu. Snap on entity. Elementu baten gainean, entitate baten gainean, klik egin, ez? Aktibatzen badugu, pues ez digu klik egiten usten hemen kanpoan. Hurbiltzen bagara ikusten iman bat bezala egiten du apurtxu bat, orduan hor barruan. Bakarrik ikusten digu, hor barruan klik egiten, bale? Bestea zer da? Zentruan, bale? Kasu honetan ez dago, ez du egiten zentrua, hau zirkunferentzekin erabiltzen dut nik. Bestea zein da? Erdian, orduan bai, hurbiltzen gara, aktibatzen dugu, bajatu segmentuaren erdian, egin nahi dugula klik, pues aktibatzen dugu, eta klik egiten dugu hor. Honen erdian, adibidez, honen erdian, eta ja badaukagu. Erdia aktibatzen dugunean, bitu, hemen dago beste aukera bat, batzutan ez dugu nahi justu erdian. Igual nahi dugu hor bi edo 3 erdiko puntu egotea, ez? Bai? Orduan, hurbiltzen naiz eta zer daukatia 1, 2, eta 3 puntu bera kalkulatu dituena, bai? Hori erdiko puntuarekin. Gero hau, asko erabiliko duzuena, elkarrunean, bai? Nik klike, hau, karo, aktibatzen badut hemen, bale. Baina batzutan ez da, imaginatu, ez dela bukaera. Orduan, karo, ezin dute, nahi dut hemen klik egin, eta ezin dut. Hori zer da, ez delako azken puntua, hori da, elkarrune bat, orduan hemen egiten dut, eta elkarruneak bakarrik usten dizkit. Eta gero oso interesgarria dana, hau, zer esaten du? Distantzia batera klik egin. Aktibatzen dut, eta zer, hemen batzutan aktibatzen ditugunean edo tresna, hemen balore bat, balio bat jarri behar diogu, bale? Orduan, distantzia batera, 5era, edo 15era, nahi duzuena jarri hor. Orduan, ja, egin nahi dut tresna honekin, ez? Klikatu, eta hurbiltzen nahi zenean ikusten duzuen bezala, imana, bai? Hor, izango da hor 15, bukaeratik 15era. Hemen bukaeratik, justo hor da, imaginata, egingo dut ageriago. 30. Hona hurbiltzen banaiz, pues ja 30 hori da, baina erpinetik ona. Erpinetatik ona, bai? Bale, eta ikusten duzuen bezala, aktibatu daitezke, hau falta zaitez, hau ez dut esan. Hau zein da? Kuadrikulara. Zein da kuadrikula? Hau. Aktibatu dezakezue kuadrikula, edo ez. Baina kuadrikula, aktibatuta edukitzea ez dako zentsu askorik, azkenian da 10 unitate 10etara, pues ez ez dauka zentsu askorik, bueno, noizbait behar baduzue, pues hemen aktibatu kuadrikulara eta listo. Desaktibatu eta desaktibatu. Eta hori ikusten duzuen bezala batzutan eukiditzakezue danak aktibatuta, baina karo batzutan ez da komeni, ziren adibidez nik badaukat, nik nahi badut erdia hartu eta aldi berean daukat hau aktibatuta, pues orduan kontrajarria da informazioa, ez? Honen erdia, baina aldi berean, pues hau kentzen dut eta horrela, ez? Edo distantzia kenduta edo elkarrinea eta orduan limitatzen goaz zer nahi dugun, ez? Hor erdia nahi badugu bakarrik, pues aktibatuko dugu, bai? Erdia bakarrik, bale? Bai? Bale, zer gehiago, kasu honetan? Hauek, nahi badut
Imaginatu, lerro horizontal bat egin, aktibatu dezaket, lerro horizontala nahi dudala, bai? Edo vertikala nahi dudala bakarrik, edo biak vertikala eta horizontalki bakarrik mugitu nahi dudala. Eta batzutan kombinatu daitezke, nahi dut zuzen horizontal bat, baina hemen nahi dut klik egin, egin dezaket horizontala, eta gero entitate baten barruan. Egin bait? Igual ez. Ez bai. Batxutara katxak ematen ditu ere bai, edo ez da posible. Hori da, doitu tresna.